Real learning. Ikastea ez da inoiz hain erreza izan. Jakintza guztiak klik bakarrean. Kaixo lagun, gaurko bideoan unitateak, hamartarrak eta ehunekoak zer diren ikasiko duzu. Baita haien arteko erlazioa zein den ere. Hasi baino lehen, garrantzitsua da zifra eta zenbakien arteko ezberdintasuna ulertzea. Izan ere, kontzeptu hauek askotan erabiliko baititugu bideo osoan zehar. Zein da zifra eta zenbakien arteko aldea? Ikus dezagun taula baten laguntzaz. Ezkerreko zutabean dauden guztiak balore ezberdinetako zenbakiak dira. Zifrek zenbakiek dituzten posizio edo digituak adierazten dituzte. Asko errazago ulertuko duzu ariketa egiten dudanean. Ikus dezagun zenbat zifra dituen 198 zenbakiak. Zenbatu ditzagun posizioak. 1, 2, 3. Hortaz, 198 zenbakiak 3 zifra ditu. 72 zenbakiak 1, 2, 2 zifra ditu. 7.875 zenbakiak 1, 2, 3, 4 zifra ditu. Eta 3 zenbakiak zifra bat du soilik. Ados. Jakingo duzunez, zenbakiek nahi beste zifra izan ditzakete. Egin behar dugun gauza bakarra zifrak bata bestearen atzean idaztea da. Adibidez, 5 idazten dut, gero 2, gero 6, 7, 8, 2, 9, 1, 0 horrela nekatu arte. Kasu honetan, 526.792.910 zenbakia izango dugu. 9 zifra dituena. Zenbakiak ezkerretik eskuinera irakurtzen ditugu. Izan ere, balio handiena duen zifra esaten dugu lehenengo. Orain ulertuko duzu zergaitik ezkerraldean dagoen lehen zenbakiak balio gehiago duen, baina horretarako azalpen dibertigarri bat kontatuko dizuet. Eunate, odei eta uma klasean daude. Bazkaltzeko ordua da, eta kosi ikaragarria dute. Irakasleak jantokira joateko ilaran jartzeko eskatu die. Orduan, haien artean eztabaidan hasi dira. Denek joan nahi baitzuten lehenengo tokian. Nire galdera zera da. Zergatik da horren garrantzitsua ilaran lehena izatea? Oso ondo dakizuelako ilaran lehena jartzen dena azkarrago helduko dela jantokira eta hortaz lehena izango da bazkaria dastatzen. Ikusten, lehena edo azkena izatea ez da berdina. Kasu honetan, eunate lehena jarri da, gero odei eta azkenik uma. Berdina gertatzen da zenbakiekin. Zenbaki batek dituen posizioei izena jarri beharko bagenie, adibidez 155, zein izango litzateke uma? Hau da, azken zenbakia, 5 oso ondo. Eta zein izango litzateke odei? 4 oso ondo. Eta eunate? 1 oso ondo. Jakingo duzunez, zenbakiei ezin diegu pertsonen izenik jarri. Posizio bakoitzak beren izen berezia du, baina lasai, oso erraza zuertatuko zaizue, izan ere, gure lagunen izenen antzera hasten dira. 255 zenbakia izango bagenu, 5 zenbakia uma deitu ordez, unitate deituko genuke. 3, odei deitu beharrean, hamartar. Eta 2, eunate beharrean, euneko. Dena argi arte ez? Ea ba, orain zure txanda da. 1, 2 eta 3 zifra dituzten zenbaki emango dizkizuet. Eta bakoitzaren zifra dagokion zutabean jarri beharko duzuen. Nik lehen egingo dizuet, eta gero zuen txanda. 67. Ados, 7 azken zifra da, beraz unitatea da, eta 6 hamartarra. Eunekoen tokian ez daukadanaz eserrez, ez dute zer jartzen. Geldi ezazu bideoa, egin ariketak eta gero eman playari emaitzak konprobatzeko. 256, 6 unitate, 5 hamartar eta 2 euneko. 98, 8 unitate eta 9 hamarreko. 3 unitate. 55, 5 unitate eta 5 hamarreko. 626, 6 unitate, 2 hamarreko eta 6 euneko. 321, unitate bat, 2 hamarreko eta 3 euneko. Eta 6 unitate. Norbaitek zutabe batean 2 zifra idatzi baditu, adibidez, bigarren ariketan 256, zenbakian 5 eta 6 unitateen tokian jarri baditu, eta gero, hamarrekoetan 2, horrela zergatik ezin daitekeen egin azalduko diot. Gure zenbaki sistema hamartarra da. Hamartar, hamar zenbakiari egiten dio referentzia. Zenbaki sistema honen arabera, ikasi dugun posizio bakoitza, hau da, unitateak, hamartarrak eta ehunekoak, ez dute 2 zifrako zenbakirik onartzen haien zutabeetan. Soilik zifra bateko zenbakiak. Hortaz, zutabe bakoitzean zifra hauek idatzi ahalko ditugu bakarrik, eta beti banan-banan. 0, 1, 2, 3, 4, 6, 7,
8 eta 9. Baina 10 ez. 10 bi zifra ditu, ezta? Hortaz, 10 zenbakia idatzi nahiko bagenu, 0 unitateen tokian jarriko genuke eta 1 10ekoen tokian. Egin dezagun errepaso bat jarraitu baino lehen. Momentuz 3 posizio ikasi ditugu, unitateak, hamarterrak eta ehunekoak. Beti kokatzen ditugu lehenengo unitateak, gero hamarterrak eta azkenik ehunekoak. Eta ezin da inoiz egon zifra bat baino gehiago zutabe bakoitzean. Oso ondo, iaia bukaerara heldu gara. Soilik gauza bat falta zaigu. Unitate, hamartar eta ehunekoen arteko erlazioa zein den ikastea. Horretarako adibide oso on bat azalduko dizuet. Imagina dezagun txokolate ontza bat dugula, hau da, unitate bat. Orain 2 txokolate ontza ditugula, hau da, 2 unitate. Orain 9 txokolate ontza ditugu, hau da, 9 unitate. Orain 10 txokolate ontza ditugu, hau da, 10 unitate. Guk, jakin badakigu, 10 txokolate ontza txokolate tableta bat direla. Hau da, berdina dela esatea 10 txokolate ontza edo tableta bat. Zenbakien munduan gure txokolate tableta 10eko bat litzateke. Hau da, 10eko bat edo 10 unitate esatea berdina da. Hementze duzue unitate eta 10ekoen arteko lehen erlazioa. Hau da, 10 unitate 10eko bat dira. Hau horrela zergatik den galdetzen bazarete gogoratu ezazue gure zenbaki sistema hamartarra dela, eta horregatik 10 behar ditugula beti zutabe batetik bestera igarotzeko. Orain, tableta bat dugu, hau da, 10eko bat, edo 10 unitate, edo 10 txokolate ontza nahiago baduzu. Orain, 2 tableta ditugu, hau da, 2 10eko, edo 20 unitate, edo 20 txokolate ontza nahiago baduzu. Orain, 9 tableta ditugu, hau da, 9 10eko, edo 90 unitate, edo 90 txokolate ontza nahiago baduzu. Orain, 10 tableta ditugu, hau da, 10 10eko, edo 100 unitate, edo 100 txokolate ontza nahiago baduzu. Orain, geldi gaitezen momentu bat. Supermerkatura joan zarete noiz baiten, eta txokolate tableten eskaintzarik ikusi duzue, nire herrian 10 txokolate tableten eskaintzak egiten dituzte, eta denak elkarrekin jartzen dituzte, pak batean bezala, ziurazki ikusi dituzuela. Ados, itzul gaitezen azalpenera. 10 txokolate tableta baditugu, pak bat dugularen berdina esatea da, ez? Ba, berdin zenbakiekin. 10 hamartar baditugu, 100eko bat dugula esatea den berdina da, ez? Ados, orain bertan ikusi duguna, hamartar eta 100ekoen arteko erlazioa da. Hau da, 10 hamartar 100eko bat osatzen dute. Labur bilduz, txokolate pak bat zenbat txokolate tableta dira? 10, oso ondo. Eta txokolate tableta batek zenbat txokolate ontza ditu? 10, oso ondo. Orduan, 100eko batek zenbat 10eko ditu? 10, oso ondo. Eta 10eko batek zenbat unitate ditu? 10, oso ondo. Orain, galdetuko banizu zenbat txokolate ontza dauden pak batean, erantzuten jakingo zenuke? Egin beharko genuken gauza bakarra txokolate ontza guztiak zenbatzea izango litzateke. Eta hori egingo bagenu, emaitza 100 txokolate ontza izango litzateke. Hau da, 100eko bat 10 10eko da. Edo nahiago baduzu 10 txokolate tableta. Eta baita ere, aldi berean 100 unitate dira. Edo nahiago baduzu 100 txokolate ontza. Aldi berean, hamartar batek, hau da, txokolate tableta batek, 10 unitate ditu. Edo 10 txokolate ontza. Eta unitateek azkenik duten balioa adierazten dute. Hau da, 6 unitate baditugu, 6 txokolate ontza izango genituen. Gai honen inguruan zenituen zalantzak argitu izana espero dut. Parteka ezazu zure inguruko lagun, ikaskide edo gurasoekin, eta horrela haiek ere laguntza jaso dezakete. Bideoa baliagarria izan bazaizu, ezahaztu zure botoa emateaz. Hurrengo orduetan argitaratuko ditudan bideoen berri izateko harpidetu egin zaitezke. Gogoratu, jakintza guztia klik bakarrean.